Erronka asko dauzkagu aurrez aurre. Baina nik esango nuke guztietan importanteena dela daukagun sistema demokratikoa eta gure balore demokratikoa defendatzea. Zehazki populismoari aurre egitea. Populismoak gezurra erabiltzen du, guk egia erabili behar dugu. Ezin dugu utzi daukaguna hondatzen. Munduan gure sistema demokratikoa dudik gabe da sistemarik onena. Denontzat, benetan garrantzia du zeu ere saiatu zute. Nik 3 lehentasun ezarriko nituzke. Lehenengoa, pertsona guztien ongizatea zaintzea, bigarrena industriari eutsi eta etorkizuneko apostuak egitea, etorkizuneko industria, eta hirugarrena gure baloreak propio ditugunak. Alde batetik izango litzateke gure hizkuntza, euskera, berdintasuna, balore komunitarioak eta noski demokrazia. Politika egiteko beste modu bat. Beti akordioaren bila, pluraltasunaren bila, eta beti ere Euskadiren interes orokorraren alde. Guk gurearen alde egiten, hori izan behar da bidea. Ze arrisku ditugu, Madrilen ziurgabetasuna dago, bronka politikoa, eta hor akordioak lortzea zaila izaten da, batez ere bata besteari begira gaudenean, legealdia noiz amaituko da. Eta ze oportunitate azkagun, tarte gutxi horietan gure botuak baliagarriak izatera Euskadiren lorpen onerako eta gure autogobernua defendatzeko. Unerik zailenetan gure alderik onena eta indartsuena atera beharra dekogu, naiz eta erraza ez izan, eta horrek esan nahi du gure ibilbidea, gure nortasuna eta gure balioak argi izan behar ditugula eta defendatu behar ditugula Europan itsasargi izateko, Europak Euskadik bezalako nazioen beharrean dagoelako.